Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Martxoaren 11 egun triste izan ohi da, beraz, goazen malkoak itsasoan isurtzera. Itsasora eta Antzinara 1623ko martxoaren 11 hau da gaurko egunez, baina oso aspaldi Lekeitioko eta Ondarroako arrantzalek bien artean harrapatutako balea elkarren artean banatzeko hitzarmena sinatu zuten. Ohikoak ziren herri ezberdinetako arrantzaleen arteko tirabirak balea izatzean, bi herrietako kofradiak batuz balea errazago harrapatzea izaten zen asmoa, eta beraz etekinak bi herrietako arrantzaleen artean banatzen ziren. Maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan 9 aldian. Handia bazane Basegi dezagun arraunean gaurko egunez 2008an Euskal Herriko kostak jasandakoen batak kalte ugari eragin zituen, bereziki Bermeon, Zarautzen eta Donostian. Euskal Meteorologia Zentroaren datuen arabera olatuen gailurrik handiena goizeko 7 aldera izan zen itsasgorarekin. Pasaiako portuko bokalean 11,5 metrorainoko olatuak zeuden. Bertan zegoen Maro itsasontzia eta 3 zatitan aportuta geratu zen. Donostian 9 metro terdiko olatuak egon ziren, piraguan ibiltzeko gaizki xamar, eta hirian zehar kalte handiak eragin zituen. Pentsa, ekaitzak itsasoaren eraginpean egon ohi ez diren eremuetan ere izan zuen eragina. Hala nola, Santa Catalina zubian, Renfeko geltokiaren ondoan, eta Egiara doan lurpeko tunela erabat urpean geratu zen. Baina olaturik handienak Bizkaian ikusi zituzten, Bermeon 16 metrorainoko olatuak izan omen zituzten. Eraginez, egurreta olfinez, patuaren eraginez, egurreta olfinez, partitzeko mundu minez, zeari putze ginez. Triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa. Triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa. Olatutik tsunamira, 2010ko martxoaren 11an istripu nuklearra gertatu zen Fukushiman, Japonian. Kostaldean lurrikara handi batek eragindako tsunamiak harrapatuta, Fukushima bat zentral nuklearreko 4 erreaktoren hozte sistemek huts egin eta 3 lehertu egin ziren. Txernobileko istripuaren ondorengo hondamendi nuklear handiena izan da. Tokio hiriburua ebakuatzeko zorian ipini zuen eta kutsadura erradioaktibo handia zabaldu inguruko lurretan bezala airean eta ozeanoko uretan. Etengabeko kalteen, min fisiko eta psikikoaren, gaixotasun eta heriotzaren, joanetorrien, familia banatzearen eta demanda ezetxi edo galduen istorioak sarri ama japoniar desesperatuek kontatzen dituzte. Ibakuxa berriak dira, alarma hotsa ematen dutenak, baina ezikusiak izatera kondenatuak. Eta nola ez, martxoaren 11 izan da beste gertakari bat aipatu behar dugu. Gaur, 22 urte betetzen dira Al-Qaedaren Madrilgo atentatutik. Egun hartan 4 trenetan lehergailuak jarri zituzten, 183 pertsona hil eta 2000 zauritu eragin, Espainiaren historiako atentaturik larrienean. Goizeko 7:26 eta 7:40 artean, trenen erabileran puntako orduan 10 leherketa gertatu ziren ia aldi berean Madrilgo 4 trenetan. Ikasleak, lanera zioazen pertsonak, trenetako langileak, erosketak egiteko trena hartu zutenak, adin eta jatorri askotariko biktimak. Atentatu hark den aldatu zuen, aldatu ziren biktimen eta haien ingurukoen bizitzak, aldatu ziren garraio publikoetako segurtasun neurriak, eta aldatu zen Espainiako testuinguru politikoa. Martxoak 11ak Aznarren gobernua ere itxi zuen.
Si fuera más guapa y un poco más lista, si fuera especial, si fuera de revista, tendría el valor de cruzar el vagón y preguntarte quién eres. Te sientas enfrente y ni te imaginas que llevo por ti mi falda más bonita, y al verte lanzar un bostezo al cristal se inundan mis pupilas. De pronto me miras, te miro y suspiras. Hauteskunde orokorren hurbiltasunak guztiz baldintzatu zuen egoera. Atentatuak gertatu eta 72 ordura izango baitziren. Inkesta guztiek zioten Jose Maria Aznarren Pepek irabaziko zituela berriro, baina atentatuek hori hankaz gora jarri zezaketen. Espainiako gobernuko orduko presidentea beldurtzen, eraso jihadista bat izan bazen agian lotura izango zuen Irakeko gerraan esku hartzeko erabakiarekin, eta martxan jarri zuen gezurraren makinaria, etari egotzi behar zitzaion. Gerora jakin genuen presidenteak berak deitu ziela Espainiako komunikabide nagusietako zuzendariei atentatuen atzean eta zegoela pertsonalki jakinarazteko, baina hurrengo egunean egia argi geratu zen. Etak garara deitzen du. Telefonaren beste aldean dagoen pertsonak argi uzten du. Etak ez du inolako erantzukizunik atzoko atentatuekin. Egun hartarako deitutako manifestazioek leldo aldatu zuten. Kaleetan egia jakin nahi dugu oihukatzen hasi zen jendea. Larun bata iritsi zen orduko etxeontako kazetariek dioten moduan triste baina egiazko informazioa ematea zarro. Hala eta guztiz ere Acebes ministroa 3. aldiz agertu zen etaren hipotesia azpimarratzeko, islamistak aipatzen zituzten adituen iritziak alde batera utzita. Nicolas Sarkozyk bere homonimo frantsesak adierazi zuen eta jada etzela lehentasunezko hipotesia eta etxezuriak Euskal Erakundea aipatzea saiestu zuen. Gerorako BBC telebistakate britainiarra jakinarazi zuenez, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak deitoratu egin zuen Iraken inbasioan eta okupazioan Espainiaren baldintzari gabeko babesak Madrilgo atentatua eragin izana. Kazetariak esan bezala harro. Informazioa zurrunbilo horretan egiaren bila. Batzuk deskantsatzeko tartea ere izango zutela uste zuten. Azken finean hurrengo egunean hauteskundeak ziren eta lan egun luzea izango zela aurre ikusten zuten. Esango du historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak espetxetan naiz egadetan ustekabeko tiroketetan eraitziak eroriak. Baina lasaitasun hori laizzer amaitu zen. Eguerdian harridura eta morrua. Polizia batek eta haren semeak Angel Berrueta hil zuten. Atentatuaren biharamunean Europa osoa hunkituta zegoela ordu batak aldera, Eduardo Zaplanak berriro dio kameren aurrean ikerketa lerro nagusia etarena dela. Gezurra Valeriano de la Peña Salamankako poliziaren etxera iristen da. Bere emaztea, Maria del Pilar Rubio Martínez, Angel bizilagunaren okindegira jeisten da. Angel Berrueta Legaz Iruñeko Donibane auzoko San Juan okindegiaren jabea zen. Mari Carmen Mañasekin ezkonduta zegoen eta 4 seme alabaren aita zen. Maria del Pilar okindegira sartu zen etaren aurkako leloak zituen kartel bat jartzen saiatu zen. Angelek ez esan zuen, eta horrek eztabaida gogorra eragin zuen Maria del Pilarrekin, militar baten alaba zenarekin. Ordura arte, Berruetak krespoi beltz bat jarri izana biktimei elkartasuna adierazteko ez omentzen nahikoa. Hil egingo dut putaseme hau, esan ez atera zen emakumea saltokitik. Minutu batzuk geroago Valeriano de la Peña polizia okindegira joan zen bere seme Miguelekin batera. Errebolber bat eta labana bat zekartzaten. Valeriano klautiro jo zizkion Angeli eta semeak labankada bat eman zion gibelean. Ordubiak aldera, agenteak poliziaren buruzagitza nagusira deitu zuen, bizilaguna hil zuela jakinarazteko. Berruetarrentzat amesgaiztoa hasi berria zen. Aitziberrek, Angeleen alabak, honakoa zioen 20. urteurrenean emandako elkarrizketan. Erantzunkizunik handiena haiena da. Nire aitaren hiltzaileak 2 izan ziren, aita eta semea, baina erantzunkizuna Espainiako gobernuarena izan zen.
gertaerak gehiago ikertu izan balira, ez palute esan lehen unetik eta izan zela, etzen hainbeste berotuko giroa. Angelen sendiari eskini nahi diogu gaurko saioa, ez daitezela horrelakoak errepikatu. Eta omenaldirik ederrena musika denez, gaur esan ezin izango dugu gurean elkarrizketa akustikoan. Eta noski, doinuetatik haratago tarte entzuteko aukera ere izango dugu. Entzuleok martxoak 11 ditu gaur 2026 urtea da bai, eta aste azkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1145 garrena du. Goizak atzean utzi ditu dagoeneko 10 eta laurdenak martxoak 11 ditu eta gu 3 gara urrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok hementxe ari gara gaurko abiatzen eta maite duten tartearekin abiatuko dugu Amaterra taldearen udazkena kantu honekin, Pablo Zurutuzan muganeko abeslariaren kolaborazioarekin eta batak eta bai batzuk eta bai besteak gure entrevista akustikoetan izango dira datozen asteetan, maiatzaren amaieraldera Amaterra eta maiatzaren bigarrenean esango nuke mugantarrak hementxe izango ditugula. Gaur berriz, esan ezinen txanda, beraz, denatxean. Sortuko dira berria. Eta maite dutak abiatzeko Julen Goikoetxea Orbegozo uste dute. Zuri dagokizula lehen kilometro hauetan lan egitea. Gauza pare bat aipatuko ditut, batetik zuraintxe aipatu duzuna ez, gaur esan ezin izango dugula hemen elkarrezketa akustikoetan, eta gaur izan daitekela etxean bezala arituko garela ez, hementxe laborategian, denak gertuko jendeak, denak lagunak, eta horrek ere, garbi esan da, poza ematen du horrela aritual izatea, eta bestetik maite dut, gero badakit, kejatu ingo naizela hemendik aste batzuetara, baina maite ditut betik goraino edo goiti beraino nahi duzun bezala bete-bete egin dauden asteburuak. Badatozkit batzuk jarraian, segida xamarrean, orain arte, urte hasiera, ez du esango lasai-lasaia, baina ritmo gehiagiri gabekoa izan da, honen zalaparta dator, eta esan dut, badakit hemendik hilabete pare batera maharikatzen arituko naizela, guztiarekin asarra gongo naizela, baina rock and rolla maite dut. Rokarrol pixka datorkigu eta gainera batera, Julen. Hori dena esaten hasita batera datorkigu. Baina maite dut ere, hortik lotuko dut, atzo izan genuen Isidro Larrañaga akordio orkestraren azken entxegua.
gaurtik ostiralera norbaitek akaso akordioak oraindik astindu beharko ditu, baina tira kontua da Galiziara goazela, eta bertan aspaldiko partezariko garela Euskal Herriko mugetatik urrun jotzen, urte batzuk dira, eta nork esango liguke, nik esango nuke 13 urte nituela akordio orkestra horren formato junior hartan, txiki hartan hasi nintzanean, handik gutxira sartu zen Julen, eta hortik aurrera elkar ezagutu dugu, eta elkar kontzertutxo batzuk eman ditugu, hainbat eta hainbat formakuntza ezberdinekin, eta hainbat estilo ezberdinetan, eta bai, Galiziara joate dagokigu, eta ni benetan unkitzen hau, edo poza hondi ematen dit behintzat, jendearen ilusia ikusteak, ez? Izan ditugu garaiak nazioartean jotzen, irabazi genituen Europako txapelketa Pragako irian biak gainera, Grand Prixan, birak, Esloveniatik, Paristik, Euro Disney, Italia, Austria, Alemania, ez dakite milatokitan ibili gara, baina azken urteetan, nik uste pandemiaren mugarri horrek ere pixu-pixkari izango duela, aurretik ere krisi ekonomikoek, lehiak eta hoiek eta pixkanaka desagertu dira, eta bidaiak ere bainbeste ez dira izan, baina Galiziako elkarte batek Astrada herrian jotzeko gonbita luzatu zigun, eta bertan izango gara, 2 kontzertu eskainiko ditugu gainera, bata bestearen atzetik, hainbestekoa baita akordeoiak herri edo eskualde horretan duen zaletasuna, antzokia bete egiten dela, sold out egiten da, 2 bider, eta ez da areto txikia 260 piko eserleku uste dut dituela, baina 2 biderre osatu beharko dugu gure saioa bertan, baina poza ematen dit, ez dakit, berriro errepidean, berriro rock and rolla, eta Julenek aipatzen duen bezala, pixkat bere maite duta elkar banatzen hasita, urrengo asteburuan, hain zuzen ere, dagoeneko gure laborategira iritsi den, eta Leicester soinu frogetan murgilduko garen, esan ezinekin ere Bartzelona izango gara, korrikaren giro horretan, beraz, badator rock and rolla, eta hortik aurrera ere badatoz, Julen, eta helduko diegu denei ere. Gustor asko. Eta maite dutak ematen hasita, maite dutot 5 minututik gorako abestiak egiten dituzten taldeak, kantu luzeak ere aldarrikatu behar dira, eta eurentzat ere behar dutokia, eta Materraren udazken hau da kantu puxka, kolabo puxka, eta kantu luzea ere. Goiuri ezei zarandia, zein da zure maite duta? Bueno, jakingo duzue, dagoeneko, asitintzela aste honen hasieran esaten, aste honetan maite duta eskiniko niola egunero, emakume bati. Gaur, 2 dauzkat. Maten dit denbora 2 emakume eta 2 maite duta aipatzeko. Bale, lehenengoa aipatuko dut Clara. Ez dakit abizena, baino Clara da batzuetan nire ambulategian topatzen dundan emakume bat. Bertan lan egiten dulako. Ondo dago, ondo. Ez dakigu ezkenekien edo paziente otezen edo langilea, ondo. Langilea da, ez daukat oso argiki emagina den, erizaina den, bueno, ez dakit oso ongi ze postu betetzen duen osakidetzan, baino topo egin izan dute berarekin Tolosan, arazo batzuk tarteko, eta Clara, etzen jaio Euskal Herrian, Clara herrialde katalanetan jaio zen, baina Clarak euskaraz egiten du, eta euskaraz hitz egiten du, eta ikasi du, uste dut behin esantzidan lanaren gatik, ona etorri zen beste arrazoi baten gatik, baina bueno, gero osakidetzan lana egiteko, eta pazienteen hizkuntzan hitz egin ahal izateko, Clarak euskara ikasi zuen, eta orduan pentsatu dut, atzo Argiako kazetariek argitaratu zuten ikerketaren arira, noski fokoa jarri behar dugula kolono diren eta boikoteatzaia diren eta euskarafobo diren hoietan, eta sakontuko dugu nahi baduzu gehiago horretan, baina gaur behintzat maite dute eskenin nahi nion Clarari, ez soilik Clarari, baizik eta Clara bezalaxe, konsiente diren horiei,
guk gure herrian, gure osasun zerbitzuan esan behar nuen, baina Euskal Herrian merezi dugula euskeraz hitz egitea, merezi dugula euskeraz atendituak hartatuak izatea, eta iruditzen zait pertsona hauek konpromiso bat hartzen dutela, eta autu bat egiten dutela, eskertzekoa dena, eta beraz berari eskaini nahi nion, hori bai, nire maite duten kontrakoa izango litzake, errenterian gertatu dena. Ze gauza asko irakurri ditut horren inguruan, badakizue, badagoela hiztunen berdintasunaren alde, Unidas por la Igualdad Lingüística izeneko plataforma bat, eta ikerketa honetan ikusi dute ez, plataforma horretan bentsat antolatu egiten direla, elegiteak aurkezteko hizkuntza eskakizunen aurka, euskeraren eskakizunen aurka, eta oso haserre nauka gaiak, eta oso haserre jakiteak zenbat pertsona zeuden WhatsApp talde horretan. Eta dauden, oraindik pentsatzen dut egongo direlako, jarraituko doelako taldeak, baina oso haserre nauka gaiak, eta izo aprobetxatu nahi nuen hau aipatzeko baita ere, ze benetan triste iruditzen zait pertsona hauek daukaten jarrera. Ikustea eskaintza publiko baten, lan publiko baten eskaintzan jartzen duela hizkuntza eskakizun bat dagoela, eta euskerazko ze bat eskatzen dutela, eta zure erreakzioa izatea horrekiko, zu Euskal Herrian bizizaren horren erreakzioa izatea horrekiko, hau onartuko aldugu, bueno, noski, euskeraz ez dut esate, baina, hau onartuko aldugu, izugarria iruditzen zait. Eta ni egon naizenean kanpoan bizitzen, Belgikan edo Estatu Batuetan, nik inoiz ez nuen ez sentitu, ez dakit den egoa, ez dakit den privilegioa edo ez dakit zertzen, nik ez dut inoiz sentitu, han egon naizenetan, kanpoan egon naizenetan, bertako hizkuntza jakin gabe, eskubidea nuela, erakunde publikoetan lana egiteko, ez zait burutik pasa. Ez dakit nori pasat dakioken burutik. Zazpireun pertsona hauei. Eta askoz jende gehiagori ez direnak egongo WhatsApp talde honetan, eta bueno, aurrera goagian beste egunen batean helduko diogu, aipatzen diren abokatua doainik da, fiskaltza gure alde, eman izena prozesua naiz eta zure lanpostu horren beharrik ez izan, naiz eta jakin ez duzula lanpostura lehiatuko, edo ez duzula lanpostu hori behar, baina eman izena, izena ematearekin elegitea jarri dezakezu, eta eman izena elegitea jarri, eta kito hor amaitu da. Osa, nola baitere, izorratu dena, eta listo. Eta erozuk esan duzun hori, aurkularitza juridikoa eta guztia doainik da, eta hori guztia. Eta baliabideak baita ere, ari zarela ustiatzen, eta ari zarela okerzezuk ez baduzu asmorik benetan izena emateko deialdi horretan, ez badukazu asmorik lana egiteko bertan, ari zara denbora galduko dute. Bai, kasu honetan errenteriako udaleko langileek, bai elegitak jartzen baduzu eta bai epaitegian bukatzen balin badu, epaitegietan lana egiten dutenek, prozesua luzatuko da, benetan lana hori egin nahi duenak eta lan hori behar duenak, zezuk ez duzu behar, zeia beste nonbait lanean ari zara, hori guztiei kalte egiten diezu. Eta oso asaren naukagaiak. Gogora ekarri didazu zure emagina edo erizaina danako horren arira Irene Irurtzun familia medikoak hemen kontatu zigun ura eta berreskuratu nahi izan dut. Euskerak sendatzeu. Asteasun nei pazientek etortzen zianen eta ikusten zuenean, aurretik beste mediko bat zan urte luzez, tordo ni iritsi nintzen da, egin duten ezagutzen, ikusten zutenen mediku euskaldunan itzala, jazta. Jazta. Askok eta askok, inkluso esan izan diate, zure ordezkoa balimazionik hauen nuke kontatuko. Enaizelako ikusten gai, hau azaltzeko, bildura daukatelako, ez datelako ulertuko zer esango dian, eta beste, azkenen ez da zure medioa, zure ama hizkuntza euskara bada, hain vulnerable edo zaurgarrigean momentutan, ezin zea jarri pentsatzen sentimendu horiek beste hizkuntza denola azalduko dituzun. Orduan, euskara beharrezkoa da osakietan noski.
Eta hau da azalpen bat, azalpen mediku, emozional, empiriko bat, ze horrela da. Baina litziteke horrelako azalpenik beharrik ere egongo, ez? Ez genuke horrelako azalpenen beharrik izan behar. Galdu naiz esaldi hau beratzeko momentuan. Baina hizkuntza eskubideak ez du necesidadadetik, ez du norberaren bizitza salbatuko ote duen edo ez ote duen salbatuko hortatik soilik. Hizkuntza eskubide bat da eta norberak bere hizkuntzan bizitzeko ez dakit, eskubide hori berak ez luke azalpenik beharko eta oso mingarri egiten zaite eztabaida hau beti, ez? Ze eztabaida hau erres bukatzen da, zuk norbait esaten dizuen ados, hizkuntza lehenetsi behar balin badugu eta munduko profesionalenak ekarri behar balin baditugu, zirujau indiar batek haren hizkuntza eta ingelesa hitz egiten baditu, ekar dezagun gurera, bizitza salbatzea lehenetsi behar balin badugu hizkuntzaren gainetik, ez da? Euski. Orduan hori ez da gertatzen. Zer dago horren atzean beraz? Kolonialismoa. Eta hizkuntza eskubideen urraketekin Euskal Herrian bizi duguna, bai hegoaldean Espainiar estatuaren eta Espainiar estatuaren errealitate eta botere legegile eta betearazle horien bitartez, eta berdin iparraldean Frantziar estatuarekin horrek izen badauka eta da kolonialismoa. Nahi balin baduzue, barne okupazioa. Kolonialismoak badituelako beste ezaugarri batzuk eta beste ñabardura batzuk ziurrenik. Baina hemen dago, gehiagotasun bat, dago botere harreman konstante bat, eta botere harreman horretan beti bizi behar izatea oso da nekagarria, eta are gehiago ikustea gizarte zibila, gizabanakoak WhatsApp talde batean elkartzen direla besteon eskubideak urratzeko. Hori violentzia da violentzia sistemikoa. Eta herri honetan, zoru etikoaz lekzioak ematen saiatu zirenetako asko, badira gaur violentzia hori gugan sortzen. Eta hemen bi emakume ederrari gara entzuten kantuan Jone Portela eta Amaterra taldeko ahotsa bera. Horentxe, dantza egin dit. Laida Dominguezek, biek abesten dute. Polaris bi lana hau izten duen, diskoa hau izten duen kantua. Polaris izeneko diskoa izten duen kantua, eta esan da bezala, Leister, gure entrevista akustikoan izango dira, eta badugu gogoa, eurek gurekin izateko, baina bi emakume hauek aipatzen ari naizela, goiuri konturatu naiz, zuk gaur azpimarratu edo maite dutean, nolabait aitortze egin bartzen nien bi emakume horitako bat falta egiten zaizula. Hori da, bai, gaur martxoaren 11 delako, eta beraz, gaur delako Amelia Tiganusen lehenengo urtebetetzea. Kontua da, berak aipatzen duela, bi aldiz jaio zela ez, jaio zen egunean, Galatin Errumanian jaio zen, dela gaurko egunez, martxoaren 11 batean, eta gero aipatzen du prostituziotik irtetea lortu zuenean, hori ere bigarren jaiotza bat edo izan zela berarentzat, ez? Bueno, gaur lehenengo urte betetzea da, eta aipatu nahi nuen Amelia Tiganus, ze eztabaida asko dago prostituzioaren inguruan, ez? Izan zaitezke abolizionista, regulazionista, beste jarreraren bate eduki, badaude iritzi asko, baina nik aipatu nahi dut Amelia Tiganus irakurtzea garrantzitsua dela, eta abia puntu interesgarria iruditzen zaidala, gero zuk pentsatuko duzu nahi duzuna, bera abolizionista da, Amelia argi uzten du hori, zuk pentsatu ezakezu beste modu batera prostituzioarekiko, baina behintzat bere esperientziak eta bere iritziak jakitea oso interesgarria da ulertzeko zer den puta baten bizitza eta zer den Euskal Herrian lanean, txartean esango dut, puta bezala aritu den emakume baten bizitza gure herrietan, gure inguruko gizonekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Entzuleok bagoaz, aurrera torrengo minutuetan Gartxotun zain Letonaren doinuetatik aratagoren 22. Gozateko aukera izango duzue, guk bitartean janire Arantzaberekin eta biok, soinu frogetan murgilduko gara, eta laizter boletinaren buelta horretan, entrevista luze, sakon, eta ez da kantu bi edo 3 egin behar ditugun, Goiuri zizak esan du 3 nahi ditula, baina ez zegoen planetan. Orain negoziatuko dugu entzuleok, bien bitartean gozatu Gartxotun zain Letonarekin. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Rai X-en Berlin kantua izango da 2013 urtean kaleratutako kantua da. Esango nuke Rai X-en proposamen minimal eta berezia bastakit gehien bat definitu zuen single handienetariko bat izan zela, nahiko ezaguna da, kantu hau, egia esan, eta, piano baten inguruan eraikita dago, Rai X-en proposamen guztien antzera, esango nuke testura ambiental horrek garrantzi handia duela, noten arteko isiltasunak ere bai, eta, bere izgarri handiena espada, handienetarikoa den ahots hori ere, kasu honetan izugarria da. Zerutiarra eta oso auskorra, gertukoa berezia, eta esango nuke iaia belarrira xuxurlatzen ariko balitzaigu bezala, ezta? Letrei erreparatzen badiezue, esango nuke kantu honek pixka bat distantzia emozional horren inguruan edo hitz egiten duela, eta pixkat arakatzen aritu naiz interneten, eta abestiaren izena Berlin denez, kuriosidadea sartu zait, eta Berlinen bizi izan zen garai hartan idatzitako kantu bada, beraz, han sentituko zuen distantzia emozional hori ezagutzen ez baduzue. Rai X benetan komentatzen dizuedan artista bat da, oso proposamen berezia egiten duelako, eta oraindik gogoan daukat duela pare bat urte Guggenheimenen ikusi nueneko garailura, beraz, zuzenean ikusteko aukera baduzu ere, noizbait bizitzan, ez galdu. Esan bezala, aste hontako lehen gomendioa da Rai X-en Berlin. Hemen duzu. All that fun and all that snow
I'll stop waiting by the phone. Silence in my blood. Sorry, love, I'm running home. I'm a child of sun and the stars I love. Hortzentzun dugu Ray Xen Berlin kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Keaton Hensonen You kantua izango da. Keaton Henson Ingalaterrakoa da, eta esango nuke hau ere bere proposamen intimo eta benetan gordinarengatik dela ezaguna, edo nik behintzat horregatik ekarri nahi izan dizuet ona, azken asteetako joerari jarraipena eman ezkantua, hau gaur ekarri dudana nahiko gogorra da. Halako, ez dakit, badu drama bat, edo halako zerbait, bere baitan. 2012 urteko Dear kantu sortakoa da, eta nola ez, ona artista berriak ekartzen dituanean, normalean euren kantu ezaguna edo ezagunenetarikoa ekartzen dizut, eta kantu honetan ere, kasu honetan ere barkatu, ala da, kantu ezagunenetarikoa da Keaton Hensonen You hau. Oso proposamen akustiko xume batean oinarritutako kantua da, benetan ahotsare izugarria da, hemen ere bada bihotze apurtu bat, oso segurtasun eza, antxietate pixka bat ere bai, eta benetan letrei erreparatuz gero oso lerro gogorrak eta bereziak ditu. Ez nuke esango produkzio asko duenik, baina duen produkzio hori benetan ondo aukeratua dago, eta ustet asko ematen diola abestia entzutearen esperientziari. Bai, benetan pertsonala den kantua irutzen zait, ez dakit bere askotan pasatzen dago, baina bere egunerokoa irakurtzen egongo bagina bezala. Izugarri gustatzen zait Keaton Henson, eta kantu hau oso berezia denez, ekarri nahi izan dizuet asteko bigarren gomendio gisa. Beraz, hementxe duzue You. If you must wait for them here in my arms as I shake. If you must weep, do it right here in my bed as I sleep. If you must mourn my love, mourn with the moon and the stars up above. If you must mourn, don't do it alone. If you must leave,
weave as though fire burns under your feet. If you must speak, speak every word as though it were unique. If you must die, sweetheart, die knowing your life was my life's best part. If you must die, remember your life. If you must fight, fight with yourself and your thoughts in the night. If you must work to leave some part of you on this earth. If you must live, darling one, just live, just live, just live. Hortzentzun dugu Keaton Hensonen You kantu puska. Aste honetako 3. gomendio gisa izugarri maite dudan artista batekarena izan dizuet. Bere izena Sean Carey da eta Bon Iver nire proiektu kutxunean hasieratik dagoen artista eta multi-instrumentalista da. Nola ez, Bon Iverren bitartez ezagutu nuenik, baina bertan parte hartzen duten musikari askok ez dakit nola esan, bakarkako ibilbideare badute, eta horietako bat da Sean Carey. Ez dakit zenbat album dituen, baina batzuk baditu. Hau ala ere oso kantu zar bada, 2000 eta, oso zarra, esan edut, baditu urte batzuk, 2014 urtekoa dela esango nuke, bai Range of Light izeneko albumekoa, Mothers da kantuaren izena, ez dakit aipatu dudan, eta nik uste dut Sean Careyren proposamenaren ez dakit erakusgarri handia dela, ez? Proiektu hau pianoan zentratzen dela, esango nuke, multi-instrumentalista da, aipatu dizuet, baina bai, pianoan oinarritzen du nik uste dut bere bakarkako ibilbidea, eta gainera ez dakit zergatik, baina Sean Careyren kantuek beti eramaten haute natura edo alako isolamendu batera, eta izugarri gustatzen zaiz gainera bere falsetorako joera berezi hori, oso ondo kantatzen duela iruditzen zait, eta produkzioan ere oso fina da. Beste behin gutxirekin asko lortzen duen horietakoa, ez, perkusioa beti oso xume, oso baju harmonia ematen dien garrantzia, eta ez dakit benetan gustoz eta maitasun handiz egindako atmosferikoa den zerbait ekartzen du Sean Careyk beti bere kantuetan,
eta Mothers gaur ekarri nahi izan dizuedan kantua horren adierazle berezi da. Beraz, aste honetako 3. kantu gisa hemen duzue Sean Kellyren Mothers. Break their back in the sun and it's so, yes, it's so for your pennies and their kids can't go to school in the morning. 'Cause narcotics grow better than books. And my only hope is for them mothers and their daughters to be loved.
Hortzentzun dugu Sean Careyren Mother's kantu puska. Aste honetako gomendioei amaiera emateko, azkena, City and Colorren The Girl kantua izango da. Kasu honetan ere, Dallas Green, Alexis on Fire taldean aritzen zelako, edo delako, ez dakit oraindik jarraitzen duten, baina horrexegatik ezagutunenik, eta kasu honetan Dallas Greenen bakarkako proiektua da City and Color hau. Esango nuke Alexis on Firek eskaintzen duen musika astuna eta distorsioz betetako horri, ez dakit, erantzun intimo bat ematen diola City and Color proiektu honek, malako folk guztiz akustiko eta intimoa da, eta okerez banago 2008koa da. Kantu hau gogoratzen naiz, Bring Me Your Love izeneko abesti sortan kaleratu zuela, eta hau ere no aipatu dizuedan bezala, beste adibidekin esan dudan moduan, esango nuke City and Colorren kanturik ezagunenetarikoa dela bere bikotekideari idatzitako kantu bada, maitasun kantu bada, eta ez dakit oso arpegiatze edo fingerpicking berezia du, eta nola ez, Alexis on Fire astuna zen talde horretan, nabari zen Dallas Greenek bazuela oso kanturako joera eta hots berezia zuela, baina City and Color honetan ez dago distorsiorik, ez dago riff astunik, eta orduan bere ahots garden eta kontrolatu hori inoiz baina ederrago entzuten da ez. Oso produkzio gutxi duen kantua da hau, eta emozioa barnetik dario, eta oso berezia da. Asko gustatzen zait, bere garaian izugarri entzun nuen, eta gaurkoan, aste honi amaiera emateko ekarri nahi nizuen. Beraz, hauxe da, City and Colorren The Girl. Eta guk entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, ondo segi, zaindu, eta aio. Wish I could do better by you, 'cause that's what you deserve. You sacrifice so much of your life in order for this to work, while I'm off chasing my own dreams, sailing around the world. Please know that I'm yours to keep, my beautiful girl. When you cry, a piece of my heart dies, knowing that I may have been the cause. If you were to leave, fulfill someone else's dreams, I think I might totally be lost. You don't ask for no diamond rings, no delicate strings of pearls. That's why I wrote this song to sing, my beautiful girl. Aspaldi jaiki zara, uean utzi duzu izara,
nondik hasiko gara. Nondik hasiko gara gaur kanturik ez bada, baina bada, akorde minorretan kantu alai bat bada, beraz has gaitezen gaurtik. Gaur, dena bete du hotzik-garak, gaur ez naiz iritsi zugana, gaur, ere ez dut jakin hobeto egiten. Egun sentiak ezin digu gaur alaitu aurpegia. Gure neurrira nahi genuke gaur, neurririk ez duen zauria, baina hori, etzen gure zauria. Gaur dena bete du hotzik-garak, biara kaso gai izango gara. Mundu hau ez da guretzat izango maitia, baina lotxari tiraka esango dizut maiz, Janire, ez dudala beste inun egon nahi. Ongi etorri gure laborategira, Janire Arantzabe eta Inigo Asensio, esan ezin taldeko kideak. Guta gure ikara, gai izango gara. Egunon bikote. Egunon. Egunon. Onatorri daiteke, holako ongi etorriekin da. Ze goxo hau den, Oso goxo gaude. Oso. Lehenengo galdera segituan etorri zait burura. Txori entzun ditugun txori hauek badakizu ze txori diren? Ez, diarik ere ez. Nik zen loke torro txoria dela. Bai, galdetu beharko diogu adituren bati. Horreko nezakin nun entzun, bat emati entzun nion, badago aplikazioaren bat, tipo Shazam, hori, detektatzen duna ze txoriren, hori, entzuten duzuna, ez? Hori da. Kantua entzuten du eta aplikazioak esaten dizu ze txoriren. Bueno, agian elkarrizketa bukatutakoan proba egingo dugu, jakiteko. Besterik gabe, diskoaren parte direlako. Bai, noski bai. Kantu alai bat, etorkizunari begira. Aipatu dut, nondik hasiko gara gaur kanturik ez bada, zuk zure abestietan esaten duzun bezala, baina kantuak badaude, eta badaude nahikoa disko bat osatzeraino. Kantuak badaude. Badaude zorionez, bai, eta ez dakit, nik askotan nola atzea behiatzen dut eta iritu zait pasada bat baten gaur hemen egotea. Usteet, bigarren kafean, niretzako bada pixkat etxea, pixkat ez asko, baina hori, elkarrezketatu gisa etortze horrek niretzako ez suposatzen du. Gauzak ondo doazen seinalez eta kantuek jarraitzen duten horren seinale bada gaur una etortzea. Eta bai, ematen du pixkat oso Mr. Wonderful eta hola, baina nei kantuek aldatu didate bizitza eta zorionez segitzen dut hori ospatzen disko berri honekin ere, eta bada pixkat denboratxo bat pasada ere bai, hilabete batzuk atera gendula diskoa, eta esan asparti elkarrizketarik egin gabe honi buruz. Orduan pixkat da politia ere bai gaur hemen egotea, igual diskoaren kontzeptua pixkat urrunago gelditu duan hortan, gaur batez hona bueltatzea irutsi zaite oso politia, ospatzeko ere bai. Kantuek aldatu dizute bizitza, baino aldaketa hori espero bezalakoa izan da edo sorpresarako tarte asko egon da? Egiedan, musikan hasi nintzela espektatibarik gabe eta orduan nik ere ez neukan buruan. Benetan aldatu nahi hori oso ondo ere zertzan nire bizitzan, eta kantuetan deskubritu ditut nire zauriak ere bai zeintzian, eta usteet kantuek eman diatela aldaketarako aldaketen instrukzioak pixkat izan diela kantuak, ez? Eta kantuak ondo jundian hortan aldaketa ere izan da onerako. Nik uste hor mikroan dagoen Janire hau badala guztiz beste bat, duela lehenengo aldiz ona etorri izan Janire hartatik, eta bai sorpresak onak zorionez ere bai, baina aldaketa izan da onerako zalantzai gabe. Lehenengo aldiz ona etorri zenean Inigo, ekarri zigun proiektu bat esku artean eta crowdfunding bat, bazuela abian, bazegoela hor asmo bat, eta guk hemen elkarrizketatu genuen, pixka bat giro horretan, Oriolekin, okerrez banago. Gogoan duzu? Bai, gogoan dut, nola ez dut gogoan izango, gogoan dut entrevistaura, gogoan dut entrevista horren erruz ere banagoela ni gaur esan ezineko parte izaten,
baina ere, eta askotan kontatu dut, eta ustez badela nire buruari eman diodan lekziorik onenetakoa, momentu hartan ja nire banda osatzen zebilen, pandemia ostea raro hartan, eta ni ibili nintzen, esan ezinentzako teklista eta bajista bila. Nolabait ja nire lagundu nahian, da kontaktu batzuk bial iniziondola. Eta nire burutik orduan etzen pasa, nire burua eskaintzea, edo ni neu izatea ez, esan ezineko parte. Etzelako nire momentua, beste, takit, negolako energia letik igual horrelako zerbaiterako. Eta, baina hor sortu zen, ez dakit, beste momenturen batean ezagutu ginen, beste musika proiekturen batean nengoela ni, eta ja nire zale, Iker Lauroba, eta garaiaietatik, eta hola, baina hor sortu zen ja lehenengo harreman bat, eta berriro topatu ginean, oraindik teklista hobe jarraitzen zuenean, ez dakit urtebete pasata, horrelako zerbait, zen daizu ja nire igual nik, oraintxe, joko nuke, bai teklatua edo bajua edo, ez dakitzuk ikustezuna, igual biak, ez da. Bueno, pentsa zer den gozak biak jotzen bukatu dudala, eta hor gabiltzalez, baina bai, entrevistaura gogoratzen dut, eta gogoratzen dut ere, hori, nola, nola momentu ura etzan, nire momentua da gure momentua nola baita izateko, baina gero izan zen, eta ziurrenik bigarren kaferik gabe, ni gaur nintzateke esan ezineko parte izango nuke, eta politipen iruditzen zaitu hori pentsatzea. Ze polilla. Janire zuere asko aldatu zara elkarrizketa hartatik. Bueno, testu inguru asko aldatu da, lehengoan bideo bat topatzen ari nintzela, topatu dut, Janire jarri genuela kantuan alkole abestia. Iker Laurobak egin zuena geli hidroalkolikoaren inguruan, eta Maitena Salinas jarri genuen shakerrarekin, eta Janire kantuan, Janire abesten, beraz, nola ez du barkatu Janirek bigarren kafea etxeko sentituko, guk etxean bezala trampa jartzen balin badizkiogo Janireri. Gaur tramparik ez, gaur goxo arituko gara. Esaten ari nintzen aldatu dela testu ingurua eta aldatu zarela zu, aipatu duzu hori, baina aldatu da taldea ere bai joan da eraldaketak izaten, talde orok bezala. Nola kudatzen duzu zuk hori? Kostatzen zaizu hori, erreix gertatzen da, organikoki gertatu da? Bai gertatu da oso organikoki, baina nik bai askotan esaten dut, bereziki musikalitatea zarago taldeari ere egiten dion horretan, niri kostatzen zaitela bereziki pertsonalki, igual taldean egondan norbaitek utzi eta zein sartuko dan orain, zorionez, bidean beti izan dut suerte hori, nire proiektuan, nire ondoan egondan jendea eta sentitu beten jendea, musikalitateaz gain, sentitu betela proiektukide pertsonalki ere bai, eta beti ukiet suerte hori oso ondo konektatu betela nire inguruan lan egin duen jendearekin bide lagun sentitu ditutela momentu oro, orduan, bai ez nigo batzen nahi ondo, Jeraiek utzizunean, Jerai bada pertsona asko maite duguna, pena handiz bizitu genuen nola baite, berak utzi behar izan hori, baina bizitza hola da, eta niri ze gitarrista etorriko zen baino, zen gehiago beldur hori ze pertsona etorriko da orain taldera, eta zorionez etorri da gure karikari Manol, eta segitzen dut pentsatzen, proiektuan musikaz gain eukietela beti suerte hori. Ez dakit oso ondo, askotan ere ez talako erresa topatzea ere bai, ze normalean lehenengo harreman hortatik ezin ez asmatu ez da ere zein datorren ez, baina eukiet suerte hori, bihurtu diela denak oso pertsona importanteak esan ez zinen, baina esan ez zinen zaragon nire bizitzan, eta hori uste da niretako beti izan da oso importantea. Proiektuaren inguruan, lehen entzun ditugun txoriak bezala, egaka, beste hainbat artista ez, izan daiteke Sara Zozaia, gero hitz egingo dugu gehiago, baina Sara Zozaia edo Idoia, edo badakigu, hilabete hauetan, azken bolada honetan, aritu zineten jotzen Gorka Urbizuren kontzertu baten aurretik, badakigu Einaute asko gustatzen zaiola Janireren ahotsa, aritu zinen beken izarorekin, esan dezakegu musikaren industriak esan ezin maite duela. Horrela sentitzen duzuzuk? Sentitzen ez oso maitatua bai, eta nik ustet, askotan nik duela gotxi beste elkarrezketa batean galez ziaten, zemuz lehenengo aldi hortan nola ikusten nun nire burua holtzara igotzeko ez, eta nik komentatzen nun nire bildurra hundiena musikan hori zala, holtzara igotze hori, eta
gorputza jartzi hori holtzan, ez? Eta nik bai sentitzen dut nolabait bildur hori gainditu betela holtzan egotearena eta industria honetan egotearena iruditzen zaidana oso volatia eta oso gaiztoa askotan, sentitzen detelako inguruak berak eta industriaren bazati pertsonal horrek edo oso ondo tratatu nahuela beti. Eta hori bai da niretzako oso berezia eta musikaren bidean sortzen dian sare horiek eta zorionez ezagutu ditutela pertsona eta musikari ederrak sentitzen ditudanak holtzatik kanpo ere ondoan ditu dela, ez, askotan. Eta niretzako hori bada, horrek eman dizkit esperientzia superpolitxek beti gogoratuko ditutenak, eta bada, ustet, aldarrekatu behar dan zerbait musikaren bueltan sare sano hauek eta osatu ditugula eta badaudela. Inigo zuaritu zara proiektu musikal askotan, ez da irain bat, beraz ez hartu irain bezala, adin mordoxka badago zuen artean. Bai. Eta galdetu nahi nizun, zuk nola bizitzen duzun zure esperientzia horretatik ez ikusita industria barrutik lehenagotik ezagutzen zenuen, Janirek baino, orain Janirek aipatzen zuen hori saretzearen garrantziaz, edo zuek taldekide bezala ere nabaritzen duzun, esan ezin eta Janire badela maitatua den proiektu bat. Bai, noski, uste dut hori agerikoa dela, ez, nabaritzen da, sentitzen da, kontzertuetan ikusten dugu, nik uste industriatik aratago, ez, ze bada, nik beti esan dut musikari bezala maite dudala nolabait gure sektore musikal honen, ez da gitarra respetu hori, ez, edo, baina hortik aratago gero musikak behar du topatu lekua espazio hieratik kanpo, ez, eta topatu du, eta Janireren musikak, esan ezinen musikak, nolabait konektatu du, ez, jende horrekin, eta gauzak horrela erresagoak dira. Azkenean, nik uste dut, maitasun horrek ere ematen duela, indarra, ez, musika egiteko, ze musikak gora bera asko sortzen ditu, barruan da gaudenok dakigu, eta esan ezinen barruan gaudenok badakigu, hormetan idazten diskoa bera, espazio temporal horri mugatuko bagina, zenbat buruko min eta zenbat gora bera eman dizkigunez, eta ala eta guztiz ere, bihar bertan jarriko nintzake hurrengo diskoa ekoizten, eta oso prozesu politi izan da, ikaragarri ikasi dugu, eta nik 40 urte eta musika industrian, ez da egit, 25 urte ukita eraman da ere, jarraitu da asko ikasten. Egia da, uste dut, adin diferentzia horretan badagola zerbait taldearen mesedetan, eta igual ez da ondo eginik abesatea, baina bada esperientzia bat. Eta uste dut batutan taldeak eskertzen duela nik edo hemen ondoan isilisi dagoen Julen Goikoetxeak momenturen batean meloia zabaldu beharko dugu, eta ez urte batzutan egon izana, ez, eta jakitea, gauza batzuk nola diren, eta beste batzuk jakin gabe ikasten jarraitzea, baina batzuk badakizkigu, eta uste dut horrek ere ematen diola proiektuari sendotasun puntu bat, edo momentu batzutan gauza batzuk mai gainera jarri behar direnean, nire esperientziak esaten dit, hau edo beste, ez, hori uste dut ere, badala balio bat. Bai, ez esaten du buruarekin Janirek ados dago. Bai, guztiz. Zer nik uste, askotan hitz egiten dugu, eszena bai aldatu dala igual musikalki asko, industriaren monstru hori ez dakita inbeste aldatu da. Horregatik nik uste, inigo gaipatu berri duen hori, esperientzia badala oso gauza, badala importantea, eta nik berezik eskertzen dutela ere bai hori eukitzea ondoan, segie da hasi berritan hasten zeanean, nik uste, jendeak hori ere badakila kanpotik ez, hasten ari zean pertsona batala, eta askotan zoritxaraz badagola hori aprobetxatu nahian da bilen jendea. Eta uste dut, niri oso ondo torri zaidala kasu honetan, inigo bezalako norbait eukitzea ondoan, edo bai garaian jeraiek ere bai, denbora pixkat ere bazera mala, Julenek ere bai kasu honetan, eta niretzako bai izan da gure alde izan den zerbait. Aipatu dituzue ekoizpena eta jarriko gara horrekin kantu bat entzun ostean, ze lehenengo kantua entzun nahi dugu, eta guk beti ematen diogu aukeran musikariei, ea azaldu nahi duten, joko duten kantuari buruzko zerbait aurretik, edo
bere hortan abestiak hitz egin dezala. Zerbait esan nahi duzu Janira? Azteko, zein izango da? Joko duzuen lehenengo kanta. Zein ote zen. Zein izango da? Nola zaintzen da irrifarra izango da. Eta nik uste badala kantu bat oso orainetik idatzita dagoena, oso frustraziotik, eta ni bezalako pertsona batek gertutik ezagutzen hautenek uste badutela oso presente, baino beti uste jarri detela garaiun hauetan maitasuna beti zentroan, eta bizitugun garaiunetan uste irrifarra zaintzeko bide importantenetako bat badiela inguruan ditugun pertsonak, eta elkar maitatze hori aztu gabe ere bai, gertatzen da bilen guztia, eta bereziki badago mezu bate hor kantuaren bukeran niretzako oso importantea dana, sentitzen detelako, badabiltzala hor mezu batzuk nahiko arriskutsuak jendeak bete-betean tragatzen dituenak, eta uste bagabiltzala jende asko badabiela konfunditzen etxaiz, eta uste irrifarra zaintzea ere badala hau esatea, eta oso presente izatea zer gertatzen da bilen, eta bereziki ez konfunditzea etxaiz. Zea derra, entzuteko desiatzen nago, eta ziur entzuleak ere alexe egongo direla, beraz, zoazte gure set akustikora ondo ezagutzen duzuen set horretara. Kabitzen dira gure irrietan, gezur guztiak kabitzen dira zuen egietan. Egun sentiak ezin digu gau alaitu aurpegia, gure neurrira nahi genuke gaur neurririk ez duen zauria. Nola zaintzen da irrifarra, kanpoan dena gerra bada, bihar dena bukatuko bada, maita zaitezte bada ezpada, zuen egietan. Odeiek ere zerbait esan nahi dute, begiratu euria. Tantari gabe bete zaizkigu gorkoan edalontzia. Nola zaintzen da irrifarra, hor kanpoan dena gerra bada, bihar dena bukatuko bada, maita zaitezte bada ezpada. Itxaso atze harkatzen
Da bienak ez du zure aurka ezer. Itxaso atzearkatzen. Da bienak ez du zure aurka ezer. Bueltatu daitezela elkarrizketa setera Janire eta Inigo, ze galderak egiten jarraitu behar dugu, esan bezala, bagian ekoizpenari gehiago erreparatuta, diskoaren grabazioa nola joan den, soinua, bueno, gauza asko daude hor, baina nik Julen, hori zuri utziko dizut, pixka bat gehiago alderdi sonikoa, hartxoatek esaten zen, bezala, baino lehenengo, diskoaren izenari buruzko galdera bat egin behar dut, ikusten diazu? Nahi duzun bezala, dena zuritzat. Hormetan idazten, izena du, eta nik Janireri begiratzen diot begietara, eta ikusten dut oso pertsona txintxo bat, oso horrela biurrikeri puntu bat agian baldu, baino etzaio nabaritzen iskutuan, eta orduan ez dut imaginatzen Janire hormetan idazten, kaletik pintadak egiten edo grafitiak egiten, eta Janire, zergatik hormetan idazten? Bueno, nik uste izan dela kontzeptualki hormaitan kantuak irudikatzea izan dela nolabait diskonentzako begirada oso importante bat, eta igual lehenengo aldiz kantak irudikatu ditutela sonoroki izateaz gain espazio fisiko batean, ez? Eta iruditzen zitzaiten hormak baziela gure egunerokoan ikuste ditugun elementu oso importante batzuk, eta sentitzen un hormak jada izan ziela edo badiela gure artean komunikatzeko leku bat beti izan diela, ez beti kartela kontzertuenak, lanerako lan eskaintzak, ez dakit pintadak mila mobide ez, eta sentitzen izan zitekela elementu fisiko importante bat horri daztea kantuak, eta bestalde iruditzen zitzaitelako hormetan idatzi dezakezun hori izan daitekela oso efimeroa, eta pixkat sentitzen dut gu ere bagea lan neurri batean efimeroak bizitza honetan momentu batzutan, eta aldi beren hori efimeroa bezain importantea izan zitekela idatzi dezakezun hori horma batean, ez? Baliteke 5 segundura ies egitea izeagatik edo graziosoren batek kentzea, edo batean iraun dezake eta norbaitek irakurri dezake eta zabaldu daiteke, ez? Eta mezu hori iruditzen zaiten oso politxe eta oso bat egitezula momentuarekin, eta irudikatu ditut hormak gure arteko, ez dakit txat modura pixkat. Horma batean egon daiteke zintzilikatuta erretratu bat. Erretratu baten prozesuaren ze puntutan, aurreko diskoaren, ze puntutan hasi zen forma hartzen hormetan idazten. Berez, lehenengo lagina izan zen kanturik ezpada lehen singelura, eta niretzako horko esaldi horrek ez, nondik hasiko gara gaur kanturik ezpada hori ja izan zen lehenengo aldiz irudikatu nuna nire esaldi bat horma batean idatzita. Iruditzen zitzaitelako, bazeukala potentzia berezi bat esaldiark, eta momentuan igual konturatu ez, baina gerora ere uste dut disko hauetako kantuetan, ez dakit, hau igual nik ez nuke esan behar, baina iruditzen zait daudela esaldi batzuk oso zuzenak eta oso poetikoak dianak aldi beren. Gero helduko diogu sarraskiari eta letrei beraz ez jarraitu hortik, ze gero helduko diogu, baina ados nago zurekin badaude. Badaude. Bueno, hormetan idazten diskoa, zenbat denbora egon da labean? Jo, eski lehenengo kantu hau, oain pixkat igual datak dauzket dantzan, baina usteet 2024ko urtarrilean idatzen dula kanturik ezpada. Orduan, handik kasitak ere igual da, lehenengo kantu hartatik besteak iritsi arte igual egon zala hilabete batzutako zera bat, baina demora, esente 2024an hasi nintzala kontuan neukita, hori, azkenen nik usteek pixkat, gero igual salgo espena daude, baina diskoekin beti pasatzen dara, hori kantuak igual, disko bateko lehen lagin hori igual aspaldi, disko atera dezunetik, atzera denbora esente egin behar dela batzutan ez. Orduan, kontu bat eta beste, oraindik erretratu bat diskare, birarekin bueltakak ebiltzala, ja disko berriaren ideia oso presentez egon orduan, ez dakit,
urte pare bat esango nuke ibili gehala horrekin bueltaka sorkuntzatik hasi eta gero pixkat beste dena iritsi dan arte. Inigo, zu ibili zara prozesu honetan estu Janirerekin lanean, asko kosta zaizue abesti bat amaituta dagoela erabakitza? Enuk esango, egon dira kantu batzuk lan gehiago eman digutenak, edo egituraldetik kantu batzutan nik behi diskonetan pixateko izpena serioago eta gure izen abizenekin hartu dugun horretan, proposatu izan dizkiola Janireri, hau kenduko nuke, edo hau aldatuko nuke, eta gainera gehienetan erosi dizkite proposamen horiek. Baina, bai, orokorrean, uste dut oso errex ulertu garela, edo beto esan da, ni nagoela esan ezinen ekoizle bezala, naiz esan ezineko parte den norbait ekoizpena egiten ari dena Janirerekin, ez? Eta orduan hor ez dago niretzate ekoizle ego bat, uste dut bitako inork ez daukela hori, eta dena izan dela oso kantuaren mesedetan, eta gero uste dut, lehen esperientziaren aipatzenen bezalaxe, nik bizi izan ditut disko batzuk, taldean atondu, igual ez ekoizpenean, baina bai hortik pixka bat, gure lanak, postal koleksionistekin, ez da? Eta nik badakitzen mingarria den kantu bat paretaren kontra jartzea, eta esatea, hau aldatu egin behar dugu, hemen tempoz motelgoaz, nik hemen hau sartuko nuke, edo beste hau, ze kantu hori erditu duenarentzat, eta erditzea nire ustez da urtarrileko 2024ko Janireren kontzertu baten biharamun ura, edo ez dakize hitz ikusi nunbait, eta kantuak sortzen direnean, badakit eta iniz bigarren kafean aitortu dut, eta duela gutxi ipatu dut nire kantu batekin gertu zeitelako zen mingarriak diren sormen prozesuaren gorabera horiek, eta ez dakit dolu etengabe horretan da biela kantua, eta orduan kantu bati zerbait egin behar zaionean, ni saiatu naiz gauzak proposatzen eta egiten kantuan nerea balitz bezala. Ez ulertuta, bestaldean ze ansiedade eta ze min sordezaken aldaketa bat proposatzea gutxak ere. Zen erezat sortzen du, hori badago. Torna askotan izan da, Janire ustut hau egingo nukeela, baino ez dut uste momentuan hau sartuko zaizunik. Beraz, utzi hor eta egun batzutara hitz egingo dugu, ez? Eta negoziaketa horiek edo aldaketa horiek edo moldaketa horiek pixet uste horrela izan direla. Eta esango nuke egunean, egun batzuen bueltan, Janire izan zera, bai, arrazoi duzu. Bai, guztiz. Eta uste dut egon dela gauza bakarra nik proposatu, Janireko onartu, eta gerora egun batzuen bueltan entzun, eta eta biok ere hau da, io volumena. Bai, ia. Hau da. Nere buruan azken silaba horrek zatuko bada, niretzako bi golpetan zen, bi nota ezberdin ziren, Janirek batean imaginatzen zuen, bigarren ahotsa sortzerakoan Meka Estudiotan sentitzen genuen momentu batean, igual bitan hobeto funtzionatzen zuela harmoniak, baina gero itxizan momentu bat esan, ostras ez, nazterakoan ari ginen entzuten da, zuk buruan zenuen ark behar du. Beraz, uste dute, proposamen batean onartu be, baina gero biok elkarrekin egin genuela atzera, baina besteetan ados egon gara, eta nahiko erresa izan da uste dut, naizta kantu batzutan igual kateatu garen gehiago edo... Bai, nik uste prozesua bera izan dela beti oso naturala eta oso organikoa, eta nik oaino la pizkatatzea atzea bidatze horretan edo, ez te sentitzen egon da nik kanturen bat olau pila bat ataskatu geanik edo ez dauko sentsazio hori. Hormetan idazten igual izan da, ekoizpen aldetik gehien estutu gaitun kanta bizkat soinuetan, sintekin eta horze irudikatzea ote genuen, baino horrekin ere ez dut uste hainbeste denbora pasa genunik. Egon zen kantu bat, joan ginen jaialdi batera, Sierra Sonora izena du jaialdi horrek Janire, eta Maestro Espada eta Gorka Orbizu eta Maia Miranda eta ikusi genituen, eta abiatu ginen furgonetan, teklatu midi batekin, portatilarekin, nik furgonetan baditut entxufe batzuk, eta hartu behar dugu tarte asteburu honetan, nola zaintzen da irrifarra izan zen kantua zintzen? Bai, kasu hortan nola zaintzen da irrifarra. Zaintzen da irrifarra zan, ez? Asteburu bukatzerako, kantua bukatu behar dugu. Junien ara, aparkatu,
bitrago kontzertua gazten ziren, biharamunean nekatuta, eta baina kantu hori bukatu hartzen, eta horren erabaki genuen etxera itzuli, siestako eskor bat egin, eta lokalera joan, eta kantura bukatu egin bertzela, bintzateko izpen aldetik dena garbi ez du eramateko, eta arratsalde hartan lortu genuen, hainbeste buelta eman gabe, baina pixkat askotan momentuak gertatu behar du, eta momentu hori topatu genuen orduan ez. Aipatu dinigokoran negoziaketak edo akordioak edo egoten direla, aipatzen dizula, nik hau aldatuko nuke, baina orain ez dugu eitz egingo, egun batzun gueltan jarri zaitez honekin, baina badaude zuretzat abestiak elkar banatzen dituzunean berarekin edo taldekideekin negoziagarriak ez diren gauzak. Hau da, hau pentsatu dut eta abesti hau hemendik doa eta zuen proposamenak entzuteko prest, baina hau ez dugu aldatuko inolaz ere ez. Horrelakoak badituzu, marra gorriak zure buruan. Arabera nik siniste balin bat eta asko zerbaitetan egongo direla marra gorriak. Justo diskontan ez dauket rekuerdoriko legondanik ezer innegoziablean eretzako. Baina nik usteet niretzako kantu baten sorreran egon balin bada zerbait, berezik importantea dana, bai jarri, ez dakit marra gorria, baina bai defendituko nukela hori asko. Adibidez, pasatu zute egun gauza bat, hormetan idazten kantuak berez, hasiera batean bazeukan beste amaiera bat. Eta ekoizpen aletik inigorekin izketan inigok aipatzen zidan, ez? Musikalkin nik bai irudikatzen dut hau, pixkat lekuzkanpo, lehenago bukatu behar dara kantua. Eta ni ere, esaten nun bai, egia da, niretzako hitz horiek bazien innegoziableak, eta diskoan egon behar zuten. Eta hitz horiek bihurtu dira azkenen diskoaren lehen kantua, azken aldiek. Orduan, kantu hori sortu zen, beste kantu baten baztertu dago bukaera horren hitzetatik. Eta hori ez bazen niretzako innegoziablea hor egotea, esaldi hori. Eta joan ginen mekara, eta janirek esan zizkidan akordeak, eseri ginen mekako pianoan, eta esan genien Igor eta Mikeli, jarri grabatzen, egin genitun beztegit, 15 bat. 15 toma, bai. Toma. Baina, katziren tomak nolabait jendeak ulertzeko ez ziren bukatuta dagoen kantu baten 15 saiakera, ziren kantu antzeko baten 15 aproksimazio. Goazen hemendik, goazen handik, reharmonizatzen batutan, abixatu gabe, pixerakorreak aldatzen nizkion janireri, eta hau da, bueltatzuk eman genizkion, badaude 3-4, nik uste onak direnak, ez da, bai, da. Eta handik bat aukeratu genuen, baina pare bat edo 3rekin zalantzasko izan genituen, eta ez ziren, nuke esango, erabat desberdinak, baina, bazeuden alde batzuk, eta gauza egin du, baina gero, marra gorri eta negoziazioiekin, nere ustez, ekoizle baten lanak behar luke, edo behintzat guk lan egiteko moduan, edo ekoizlerak orduan, kantuari zentzu ematea ekoizpenetik, eta ez kontrakoa. Orduan, momentu batzutan, kantuaren mesedetan nik proposatu dizkiot, reharmonizazio batzuk, hemen akordeak aldatuko nituzke, hau kenduko nuke, hau moztuko nuke, aldaketatzuk egin ditugu, baino normalean egin behar dena da kantuari zentzu eman, ez, eta nik uste orokorrean janireren kantuek jasiratik zentzu asko daukatela. Nik jasotzen ditut askotan gitarra espainolarekin etxean grabatzen dituen maketa oinarrezko horiek, eta kantua zentzua dauka. Askotan kantu berari ere hemen kolore folki bat emango diogu, igual elektronikoagoa, kantua dagoenean, kantuak ia dena jasaten duelako, orduan, ez dago, ez duzte lerrogorrien negoziaketetan inoiz ibili garenik, baizik eta gehiago, hemendik edo handik, baina, eta janirek garbi balin badauka, ekoizpenak egin behar duena da zentzua eman musikalki horri, ez, Meka ipatu duzu, meka izan behartuen, bai ala bai, argi zeneukatenan grabatuko zela diskoa? Ibili ginen aukera diferenteak behidatzen, meka bazan uste, eta hasieratik ere gure favoritoenetako bat. Nik ez nuen ezagutzen, baina nigok beti oso ondo hitz egin da, eta usteetan lau egun haiek pasa ostean, sentitu genuen hau, hau izan behartzen, bai edo bai. Eta begira estudiok egun horiek gogorrak izan ziela zentu askotan, baina aldi beren eskeztak itantzegon pake bat zala izugarri. Eta baina niretzako izan zen, etxe bat, han bilatu nuna, eta beti esaten dugu ez, bueltatuko gehala seguru.
mekara ze, ez dakit da marabila bat. Igual uste duzuna, baino lehenago. Ara. Bien, Atzo Julen eta biek konversazio dauki genuen mekaren arira, eta esaten zenidan Julen. Julen oso isilik dago. Bai, orain txere joango ginakela mekara, egote utxera. Egote utxera. Norbait grabatzen bali madabil, begira. kableak mugitzera, eta begira egotera, eta kafe bat hartzeraan, eta bai, oso leku paketsua da. Bai, ala ere pixkat galderari erantzuna osatze aldera. Mekak niretzako zuzken oinarrizko arrazoi 3. Bat, nik dagoeneko mekan diskoak grabatu ditut eta beti gonez oso gustora Igor eta Mikelekin iruditzen zait Euskal Herriko estudio onenetakoa dela, baina estatu mailan edo nazioartean ere dagoen estudio onenetako bat dela. Ez da, Oiartzunen daukagu, eta zer daukagu Oiartzunen, ez? Eta gerora, esan ezinen, ekoizpenari begira berriro, ez? Esan ezinen estetika musikalari begira badaudela gauza batzuk niretzat oso garrantzitsuak direnak, eta da, badagoela dualidade bat organikotasun handia eta joera elektronikoagoen artean, ez? Eta hau iritzi bat da, norbaitek eztabaida lezake, baina uste dut jende asko ados egongo dela, estudio batek diferentzia markatzen du organikotasunean, ez hainbeste elektronikan. Elektronika, sintetizagailu bitartez egiten dugunean kable bitartez grabatzea dagoelako, eta hor ez dago espazioaren, akustikaren, mikrofoniaren prebioen hainbeste eragin esango dugu. Eta esan ezinek niretzako badu organikotasun horretan, gauza batzuk, baino bi azpimarratu beharko bagenitu da disko honetan ere piano batzuen pisua, eta gero Janireren ahotsak duen ez dakit terciopelo hitza euskeraz nola esaten den? Belusa. Belus, bai. Belusezko ahotsa esango da. Bai, belusezko tekstura edo kolore hori. Horrek askotan zuzenean ere eraman gaitu ez mikrofonoekin borrokatzera, eta nik beti defendatu dut ezin dugula hori galdu, dala aktibo bat proiektu honetan, eta mekako estudioak badauka, aretoak badu kontrol ikaragarria harmonikoetan, akustikan, eta bertako mikrofoniak markatzen du pikin batzutan iaia imperceptiblea dirudien diferentzia. Eta beraz, behin aukera egiterakoan, niretzat horiek baziren ezaugarri batzuk. Eta, joan ginen eta gero oso gustora egon ginen, eta horregia badena borobiltzen zuen, baina bai. Diskoa gustora entzun dugu, eta gustora ari gara entzuten hemen horrela fondoan abestiak, baina guk entzun nahi duguna da, gure pianoan nola sonatzen duten, eta bigarren abesti bat eskatzera nator. Gauza bakarra kontatuko dugu, bigarren kafenen laborategian diskonen gauza asko grabatu direla, batetik, diskoan daudenak. Eta horien artean, berez pianoa ordezkatzeko asmoa zegoen, zemekako pianoa marabila da, bestein alemaniar bat, 20. hamarkadakoa, aurreko mendeko 20. hamarkadakoa, baina geratu dela, bigarren kafenen laborategian grabatu genuen piano bat, lotxatiraren introan, eta akaso hori joko dugu? Hori joko dugu, bai. Mekako piano horrek dauzka, gureak ez dituen gauza batzuk, edo konfunditzen ari naiz pianoz. Han badago piano bat, kandelak dituena. Bai, baina hori beste piano bada. Bai, hori da, pixkate, estetika ematen dion piano. Sarrelan dagoen hori. Bai, sarrelan dagoen, bai. Hori dotorea da, Bai, hori polita da. Gureak ez ditu kandelak, baina guk horrela kandelak bagenitu bezala giro goxoa jarriko dugu, eta hurrengo bestia entzungo dugu, zoazte.
lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi dena aldatzen bada esan didazu bada espada lausatu zaizu begirada dena gortzen bada denbora da gure azken bala triste hau bezain ederra da lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi ez dudala ez dudala nahi beste inor egon nahi ez dudala nahi ez dudala nahi beste inor egon nahi lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi lotxari tiraka esango dizut maiz ez dudala beste inor egon nahi lotxari tiraka esango dizut gaur ni ere beldur nau Ze goxo Julen. Ederra, Ederra. Ederra. Bekako pianoa nahi duzun izango da, baina hemen ere... Hau beste goza bada, Hau beste goza bada, hau txean aritzea unek maten duen patxada. Sarrera kobratzen hasiko gara. Hemendik gure estudio horretik pasatzen den jendeari ze begira geratzen dira eta ez naiz harritzen, bintzat ni ere geratuko nitzake, begira. Nik galdera txiki bakot. Bota. Lehen aritu gara Meka estudioen inguruan eta gehiago da kuriosidadetik, gero nasketak ez dituzten bertan egin. Beste estudio batera joan zineten. Hori autokonsiente bada, hasieratik pentsatuta zegoen zerbait, zer dela eta? Bai, nik Iñaki Jarena ezagutzen nun, eta bere estudioa ezagutzen ditun lehenengo epearen, aireratzen epearen masterizazioa behakin ingenulako, eta nik ez nun ezagutu pertsonalki. Baina bai iruditzen zaiten tipo bat, ez dakit, sentitzen un oso gertuko tipo bat, asko gustatzen zaiten bere laniteko modua, bere harremantzeko modua, eta beti eukidet oso filinona berarekin, eta, de hecho, bigarren disko hartatu bat grabatzerako garaian ere bai, eukigen ditun berarekin, elkarrizketa batzuk, baina azkenen disko horrekin ezin izan. Eta pixkat ikusi nun, igual, ea disko honekin bautez egon aukera hori, behingoz ez, Iñakirekin lan egiteko gogori ere baneukalako hasieratik. Eta, kombinazio nahi irudituz degun, Mekan grabatu eta gero Iñakirekin eta berin estudioan itea nasketa eta masterizazioa. Eta Inigo bere gainera ezagutzezun lehendik. Eta, hasieratik anegi esan, nahiko argi geneukan zerbait izan zen. Goiuri niri zalantzar gitutu geratu zite. Zagin zerbait erantzune duzun Inigoren inguruan? Bai, ez, eta lehenengo kantu hartatik, kanturik ezpadatik jaberarekin lan egin genuen, kantu hori erabate
hemen, etxeko giroan eta bigarren gafren laborategian eta bueltan grabatu genuen, kantu hori osoa ere gure pianorekin grabatuta dago, eta utzi genioen hor egiten duen zarata puntu bat, eta Iñakirekin nahasketa oso prozesu erresa izan zen, guk ja oso nahastuta eman genion, egia da, bagenuela ja nahasketa bat, iaia mitit, publikatu zitekena noski, baina nahi genuen puntutxo bat irabazi, eta Iñakiri nik galdetu nion, gainera Iñaki nire irakasle izan zen unibertsitatean, nire irratiko teknika irakasle izan zen, Iruñako unibertsitatean, eta esan nion, Iñaki, ez dakiz zer nahi duzun, guk ja onaino egin dugu, eta gustatzen zaigu, baina nahi dugu beste bueltat eman, baina batzutan ez, ingeniarien eta egoak eta ez dakizu nolakoak diren, eta akaso nahiago duzu dena gordin bidali eta zuk zerotik hasi. Eta ez, alderantziz, zuek onaino iritsi bazerate, emaidazu hori, emaizkidazu pista horiek ja, emaizkidazu pista garbiak bada ezpada zerbait berregituratu nahiko banu edo, baina eske nik uste behar duguna dela, hortik gora nik lortzen dudan zerbait, eta horixe da nahi genuena, ze guk lan asko egin genuen nasketa horretan, eta zentzu asko zegoen, ja produkzio sonoroan ere, nondik nora nahi genuen, zerreber motak, nik adiez inoiz egin genuen zerbait egin genuen, eta zen bomboari reberra jarri, bajuak reberra zeraman, reber motza, lodia, eta gauza horiek zentzua zuten eta mantendu nahi genitun, eta guai egontzan Iñakik ulertzea hori ere, eta ez egoa pixkat bigarren lerro batean egotea bai. Baina lehen aipatu dut, sarraskia egin behar dugula eta gauza bat bururatu zait, ze denbora gutxi daukago. Eta orduan egian sarraskia izan daiteke ronda relanpago modura. Eta orduan horrela azkar batean erantzun beharko du Janirek, eta horrela denbora edukiko dugu hirugarren abesti bat entzuteko. Beraz, nik Kandido. Ikusen baizu denbora gehiago behar duzula, Gartxotun zain letonarekin egin genuen, hirugarren abesti hori bonus track modura planteatu. Egin dezakegu hori, bai. Beraz, zuk agintzen duzu, hori. Bueno, ez gustatzen zait horrela ronda azkarraren kontu hau, beraz, Kandido, azkar. Sarraskia. Hauek abesti desberdinetako esaldiak dira. Dena aldatzen bada, esan didazu bada ezpada, lausotu zaizu begirada. Beste bat, begietan ikusi dut egia berri ziltzatu da hemen erdian. Beste bat, begiek ez dute egunero berdin begiratzen. Eta beste bat, etorkizunari begire irribarre bat posible bada. Beste bat, odeiek ere zerbait esan nahi dute begiratu euria. Beste bat, zure begietan berriro amiltzen. Janire, zer daukazu begiekin? Azkar baten erantzun bari. Niretzako begiak badie, ni lehenengo gauza begietan fijatzen naiz beti beste jendearen gan, eta usteet begiak hitz egiten dutela askotan nik baino gehiago. Usteet nire hitz egiteko modua badaola asko begietatik. Urrengoa, gaur ere ez dut jakin hobeto egiten, eta honek referentzia egiten dio, oraindik abestiko ez nuen jakin hobeto egiten kontuari, baina beste besti batean entzun dut, ikusi ditut bi helduleku eta orain heldu ditut estu, eta horrek ere iruditu zait referentzia egiten ziola, behar nituen heldulekuak bihurtu dira, zuen eskuak abesti baten entzun dezakeguna. Nahite edo nahi gabe agertzen dira loturak diskoen artean? Nik heldulekuen kasuan aipatu bezulazuk ni ez negon konturatuta, hasi que begira, baina ez orain dikena, bai nahite egin nun zerbait izan zala, ze beti daude konexioak ez, badago baita ere beste behin altzagarateria referentzia. Orduan gauza batzuk bai egiten dira nahita eta kontzientekin noski, baina beste batzuk bai ez, gerora goiruri esker jakiten ditugu. Eta azkena, gu asko dago diskoan, aditz gehienak eta iruditu zait dena oso gutik planteatuta dagoela, ez? Edo ikusten dugu, edo esnatu gara, edo egon gara, edo hitz egingo dugu, edo gure zauriak, oso kolektiboak dira hormetan idazten ditugun gozak? Esango nuke baietz, esango nuke nik idazten deten horrek asko daukala nire ondoan dagon jendetik kasu honenetan, eta batzutan gauza ezain honetan nire ondoan nahi ez nuken jendetik, ez, baino eragin hori ere badago, eta uste dut, nik asko sinistu izan dut beti kolektiboan, eta uste dut beti egon dela hori esan ezinen, baina akaso disko honetan bereziki dago. Ze, bizitugun garaietan iruditzen zaitu oso importantea gu hori zaintzea. Bizi ditugun garai hauetan oso garrantzitsua baita ere musikari espazioa ematea, musikak salbatuko gaitu, eta beraz nik bai entzun nahi dudala hirugarren abesti bat saioa agurtzeko. Beraz zein izango da?
izango da argia dugu gertu. Polita, zoazte, guk bitartean entzuleak agurtuko ditugu, baina lasai egon, ze bihar egongo gara hemen zuekin beti bezala, kafea hartzeko presetza. Kafea ez baduzu gustoko, beste zerbait hartuko dugu lasai guk, kolektiboan egon nahi dugu, Janirek esan duen bezalaxe. Idatzi ditut bi kantu, baina gaur ez ditut oroitu. Minak aldatzen gaitu, baina gela beretik ari natzaizu. Gari natzaizu, minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Ikusi ditut bi helduleku, ta orain heldu ditut estu. Monstruak berriz gertu, ta orain dena dut ulertu. Dena dut ulertu. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Oraindik min ematen du, baina ez dago gure esku. Ta orain heldu idazu estu, ta heldu idazu estu. Oraindik min ematen du, baina ez dago gure esku. Ta orain heldu idazu estu. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu.
Keep calm and bigarren kafea.